literatura programa honetara, badakizue hilabetero hemen gaudela zuekin, literaturari buruz hitz egiteko eta bueno, espazio hau eskaintzeko. Lehenik eta behin, aurkeztuko dute hemen nirekin dauden gonbidatuak, ba, lehenik eta behin, gure gonbidatua Izaro Gorostiri, ongi etorria. Ezkerrik asko. Bai? Eta gero, beti bezala, ba, Otxone Butrón, nire ondoan zaudela, eta Jokin de Pedro, bai? Literaturaren ba, hori sustatzaileak. Bueno, hasiko gara zurekin, Izaro, berriz ere ongi etorria. Bueno, Izaro Gorostiri, algortarra, Euskal Herriko Unibertsitateko Politika eta Administrazio Zientzia Sailan ikerari eta irakasle lanetan, ez, zabiltz? Bai. Eta gero, Maria Metxetan bere lehen zure poemario, lehenengo poemarioa da, ez da? Eta gaur arpezuko nigu zu pizka bat, nikak horretan daukat, oso horretan denetan. Eta, bueno, hasiko gara, zer dago politika eta poesia den arteko zer dauka komunean? Nik esango nuke baietz. Bai? Bai, nik uste dut askotan esaten dugula, edo txarto esaten dugula, eta deitzen diogula politika alderdikraziari, bakizu? Eta gauza bat dela alderdien historio hori, egitura hori, eta beste bat dela politika. Azken finean politika da zure eta nire arteko harremana. Bai, etxe baten barruan nola harremantzen garen, herri baten nola harremantzen garen, elkarte batean nola harremantzen garen, nik uste dut harremanarekin zer ikusia daukala gehiago politikak, ezta? Zer egiten dugu edo nola egiten dugu harreman hori aurrera eramateko, bai? Eta poesiaren bitartez nik uste dut horren inguruko gogoeta eta hausnarketa oso interesgarriak egin daitezkeela, ezta? Igual mundu aldatu ez, baina behintzat horretarako pizgarri batzuk botatzea, bai, izan daiteke, behintzat literatura gustatzen zaizki. Mm. Pertsonentzako, ez? Mm. Eta bidez, hori pertsonak irakurle batek zure liburua zure poemarioa daukanean bere eskuartean, bai. Ze aurki ditzake hor barruan? Ze aurki ditzake hor barruan, Jose Galdera. Ba, nik esango nuten batetik jolasa, ez? Lehen komentatzen dugun gara ez nolatan, nik asko ikusten dut poesia dela jolasteko aukera bat ematen dizuna, ez? Hor ez dituzu arauak bete behar, zehatz mehatz, ez? Narratiba baten arauak, edo izan dut akademian, ja, artikuluak idazterakoan, bete behar dituzun arau guzti horiek, ez? Poesiak ematen dut aukera jolasteko, nire ustez behintzat, hitzekin edo berbekin jolasteko, bai formaldetik eta bai edukien aldetik, bai? Orduan, lehenengo eta behin, leku hori, leku horrentzako espazio bat behintzat, nik uste dut ematen diola, liburuak, ez? Jolasentzako leku bat, modu batean edo bestean. Eta gero, ba, nik uste dut hausnarketak edo ideia politak hor bota daitezkela, batetik bestera. Igual ekofeminismoaren inguruko ideiak daude hor pila bat poemari honetan, harakoak, baina gero bakizu irakurle bakoitzak topatzen du goza ezberdin bat. Eta hori da politxena be bai, ez? Zubi, oza, norbait etorri da zure gana eta esan dizu, ba, zure liburua irakurri dut, eta ez dakit zer, ideiaren bat eman dizu, oza, bueno, ez dakit, zeo zer esan dizu norbait? Bai, bai, bai. Izan da polita hor dago poema bat, hiztegia deitu dudana, eta da euskaran nitzen ingurukoa, ezta? Eta hor da jolas bat, baina aldi berean ez da bakarri jolas bat. Askotan gu bilingueak izanik joera hau daukagu, ezta? Osea, esatea aceptar, onartu, eta ez gara konturatzen, esaten dugula on hartu. Bai. Beraz, gurean ezin dugu aceptar por narices esatearren. Onartu esaten dugunean, esaten gaude, on hartzen dugula, bestela ez dakagu besterik, ez? Horren ingurukoak bai bota izkidate, ze, bueno, pentsaraztea egindu esatea, jo, ze gutxitan pentsaten dugu euskarak zelako esanaiak dituen, ez? Eta nola joaten gara hori, gaztelerazko hitz hori, ipintzera hor arruan eta ez gara konturatzen, ez? Ba, harremana dela hartu eta eman, hori esaten dugula, gu, harremana esaterakoan, adibidelez, ez? Halakoak, bai. Orduan esango zenuke euskalduna izatea, eta bueno, kasu honetan emakumea horrek emon dizula ez dakit, hau idazteko emon dizula leku propio bat edo zuk hortik mundua ezagutzen dozu edo ezagutarazten dozu edo bai, bai, hortik asko dago, ez? Hor poema batean esaten dut niri euskalduna eta andra gokitu zitzaidan. Normalean gauza horiek ez ditugu batzuen esaten dute baietz, baina nik uste dut ez ditugu lautatzen. Tokatzen zaiguna da, ezta? Eta horrek be bai, zer nolako ondorioak ditu zure bizitzan, zure realitatean eta munduan nola kekatzen zaituen. Nire ustez bai, nire ustetan andra izatea eta emakume izatea leku bat eman dit munduan eta begira da hoeat. Tarduan horren bitartez bai jokatu egin dut poema batean baino gehiagotan, ez? Hori azpimarratuz, zer nolako begiradak ekartzen ditugu leku horretatik mundua edo errealitatea
ikusterakoan edo asaltzerakoan. Mm-hmm. Bai. Poema askotan agertzen da, pues natura, naturaren indarrak, lurra, gure aurrekoetatik datorskigun, ez dakit, ideiak edo irakaspenak, bai, zuge zelan identifikatzen zara, pues ez dakit, beste poeta batzuekin agian, estilo horretan idatzi dutenak edo zure liburuan agertzen dira batzuk, erreseinatxo batzuk hartzen dozuz. Bai. Bai, hor dago poetisa bat Jokonda Belli, nirentzako oso garrantzitsua dena, bai? Bera da nikaraguensea, gainera ba Nikaragua, hor dago herrialde bat bai txikitsua, munduan asko ez dela agertzen. Bera gainera sandinisten irautzatik datorren idazle bat da, bertan egon zen, gauza asko egiten eta niri bere poesiak asko ukutu nau betidanik, bai? Eta nik uste dut beraren eragina horbe bai agertzen dela halakoetara joateko, ez? Gure arbasoak, ez? Horreri begira bat bai botatzeko. Ni gainera daukat ezaugarri bat da nire euskalduntasuna nire amagatik datorrela. Ni naiz euskaldun zarra amaren hizkuntza eduki dudalako. Baizki nire amamak gaztelera ikasi zuen 17 urterekin. Ja. Bai? Eta hori bai eduki dut barruan gainera gu hiru bekostan bizinda, ez? Herri erraldun edo leku erraldun batean, ez euskera beti eduki dugula modu batean edo bestean, batzutan ikusten dut komplejo toke batekin, be bai, egon gara hor, oso argi ez kokatzen, ba, ni uste dut horreri bai eman dio dala garrantzia honi, ez? Berreskuratzea leku hori eta esatea, bueno, oza, euskaldun izateak, ez da bat edo beste baino beago, baina bada zeo zer. Eta orduan leku horretatik bai egitearena, eta Sarriona Handia be bai aipatzen dut, niretzako Josebaren poesiak be bai oso garrantzitsuak izan direzelako, eta bera be bai dago irra aipatuta, eta gero nor gehiago Whitman. Whitman asko gustatzen zain niri. Asko gustatu zait beti danik bebai berau eta hor dago bebai. Bai, bai, naturarekin edo naturaren bai. Inguruan bai. poemario asko naturan oinarritzen da eta gero dekazu bebai hemen poema batean amaren lurran amaieran, bueno, ez dugu dana irakurriko gala oso luzea da, baina niri atentzioa ditu didan esalditxo bat, da, arestik esaten zuen, nire aitaren etxea zuti jarraituko du, baina lur barik ez dago etxerik. Hmm. Aur zer da, aldarrikapen bat, edo... Bai, bada ere, ez, gu berik beti dugu begirada papatriarkal hori, ez, etxea ipini behar dugu, aztarna utzi behar duzu, ez, beti dator begira da patriarkal horretatik, ez? Ni beti esaten dut, fijatu gaitezke niri haundietan nolako lingam haundi horiek, bai, Bilbon daukagu bat, Iberrolakoa, Bartzelonan dago beste bat, bu, nik ikusten dut hori adibide oso on bat de gizarte patriarkal batena, ezta? Eta beti begira da horretatik izan da hori aztarna ustearena, ezta? Aldiz nik uste dut bestelako begira bat dagoela, feminismoren eskutik datorrena, eta dela gehiago ereitearena, ezta? Zuk zeo zer ereiten badozu, hori jasotzen da, edo hazi egiten da, baina hiltzeko. Osea, horrez dago aztarna baten bila joateko zeo zer. Da, haziteko, gainera, jendea elikatzeko, modu batean edo bestean, bai, eta hor, lurra eta etxearen joko horri badoa, bai, euskaldunei bebai egindako kritika apurbet, ez? Beti egon gara etxea defendatzen, baina ezkegia da, lur barrik ezin duzu etxerik ipini, ez da? Eta zer egiten gaude lurrarekin gu, ez? Hainbestelako harremana daukagu gure naturarekiko, eta horra dibide pila dago, baina niretzako atxetea dibidez kristinezko sarraskioa bada, egiten ari garela gure herrian, gure lurraren kontra, ez? Adibide baten lez. Baina asko egon daitezke hor, ez? Kapitalismoaren ondorio lez, zer egiten ari garen, eta eukidugun harreman horreri, ba, emotea berriz ere daukan garrantzia, edo niretzat behintzat daukan garrantzi hori pizkat aldarrikatzea izan da, bai. Eta zikloarena, agian, zikloarena aipatzen duzun bezala, bai. Jaio eta gero hil, eta hori bebai igual denbora, zure poemari honetan, denbora ere, oraina, lehena, etorkizuna, bai. Guzti hori ere isladatzen da. Bai, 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 begirada zirkularra, ez hainbestez lineala, ez da? Osa, hori izaten da, gure hizkuntzan bebai hori gartzen dela, ez? Gu ez daukagu hizkuntza latino bat. Tarduan ez dugu sujeto, egiten du zeo zer tal, guk ez dugu modu horretan bez mundua ikusten, ez? Egiten dugula beste era baten kokatu dana, ez? Ni asko gustatzen zait beti pintzea adibidea aldapeko sagarraren abestiarena, zuazten bazara abesti hori gaztelerara itzultzen, konturatzen zara dela hori, azten dela, kontestutik azkenean topateko dagoela txoritxua bertan. Latinoen begirada guztiz kontrakoa da. Hasiko zen non dagoen txoria eta gero kokatzen zaitu, ez? Gu kokapena behar dugu zer dagoen esateko. Eta horrek bestelako begirada bat ematen digu bai ni ustez mundua ulertzeko, ez? Eta horretan dago bai eredu zirkular hori. Dela gehiago indigenagoa, nik esango nuke, dela gehiago.
eta horren bebai aldarrikapen bat modu batean edo bestean bebai. Bai. Bueno, lehen komentatu guzu hori, Whitman eta Sarrena India zuretzate oso garrantzitsuak izan direla. Bai. Liburu honetan aipatzen dituzu, baina zure barrenean zer dago Sarrena Indiari, osea, zer dago Sarrena Indiaz eta zer dago Whitmanen, ez dakit, esentzia edo zer utzi dute bere poemak zer utzi dute zure nire baitan. Zure baitan. Sarrena Indiak alde politikoa. Niri pila bat gustatu zain dola askotan ez pentsatzen dugu bai politika eta bai literatura me bai nik uste dut gasadorera gertatzen dena, como izan bar dela serioa, ezta? Izan bar dela serioa eta izan bar dela hor leku horretatik itzein bar dugula horren inguruan, eta nik uste dut sarrik adibide bat eman badigu da hori, ez? Gauza oso gogorren inguruan askotan berbaitzen du edo guretzako gogorrak izan daitezkenak, ez? Hemen bizi izan dugun egoeragatik, eta berak nola erabiltzen duen poesia horreri bestelako buelta bat emateko, ez? Eta galderak botatzeko. Niri asko gustatzen zait bai Josebaren poesian hori, ez? Nola askotan bai eztapen gutxi dauz. Dauz gehiago galderak, irakurleari botatzen dizkion galderak, ez? Eta uste dut hori bai barreratu dudala ni alde horretatik. Eta Whitmanena da gehiago igual naturarekiko dakan harreman hori, ez? Whitmanek beti ipini du natura leku, ez da, sakratu hitza erabiltzea egokiena den, baina hor ipini du leku baten nirutzako oso garrantzitsua dena be bai, ez? Lehen komentatu dudan harreman horren inguruan, ez? Uste dudala lur eremu honetan lurrarekiko eduki dugun harremana be bai bestelako bat izan delako, ezta? Ta hori be bai uste dut barrenatuta daukagula, o daukadala nire poemetan. Eta zein izan da ba hori poemario hau idazterako prozesua edo prozesua. Bai, zenbat ez dakit duen. Bai. Hasieratik gero ia publikatuta dagoen bai. Arte. Bai, ba, ez da izan prozesu lineal bat, lehen esan dudan moduan be bai. Osea, hor agertu dira, poema batzuk agertzen dira, batzuten agertzen dira serreagatik, nire hori asko ez da zaiti idazterakoan. Igo, zehozer gertatzen bada, edo zehozer irakurtzen dut, azerratzen nahuela, edo zaidala gustatzen, jotzen dut asko sormenera horren inguruan hitz egiteko, ez? Eta nik uste dut poema askotan hori dagoela beko-beko aldian, ez? Hor badago bat de Andreen inguruan, esaten duena, igual, ilargiarekin egiten du hor, ez? Metafora bat, ez? Andre jaio nintzelako ilargi hazi nintzen, ez? Tarduan igual hori da izutzen duena, ez? Ikusita ba Andreen inguruan zertatzen ari zaigun hemen, ez? Adibide baten lez. Horretik ba, sartutako asko daude. Eta joan dira denboran zehar, oza, ez du eduki emaitza fijo bat, liburu bat egingo dut honekin, ez? Joan dira ateratzen, eta gero dago gauza oso magiko bat honetin. Eta da, orduan, konturatu nintzenean poema desente nituela, aurkeztu nituen zen lehiaketa bat, beta edizioak egindako lehiaketa bat. Eta aurkeztu nuen, eta nuen erantzunik eduki, ez ezebez, ba, listo. Pasa ziren hiru urte, eta ez da broma, hiru urte, eta eduki nuen dei bat beta edizioetetik, zanez, aizu parkatu begira, zuin dela hiru urte, presentatu zenuen hau lehiaketa batera, baina bueno, eske zinen konturatu, baina eske minimoa zenuen bete, ba eskatu zituzten, ez da, izen bat bertso eta ni enuen hori ondo egin eta egin nuen gutxiago. Baina orain eta baina asko gustatu zitzaigun liburua eta orain nahi dugu euskarazko poesia liburu bat ateratzea, preste egongo sinateke ateratzeko, ta zan eban begira usta, ez? Hor botatzen duzu zeo zer, modu batean edo bestean, eta de repente hiru urte ondoren agertzen da. Baina bebai, suposatzen dut, hiru urte ondoren bebai, bai. Zu aldatu egin duzula, bai. Eta ikust, ez dakit, bai. Irakurtzerakoan berriro orain dela hiru urte idatzi zenuena, bai. Ez dakit, beste pertsona bat zara, ezkenean bai. Bebai, ez bai. Osea, bai. Bai, gero hori erresponsabilitate bat da, edo ez, edo... Ez, bai, baina batzuetan jarraitzen dut berdin betzatzen, eh? Bai. Bakizu, hor dago begira da batzu... Igual, gauza batzuk ez dira inbeste aldatu. Ez dira inbeste aldatu. Bai, txarrera, baina ez dira inbeste aldatu. Eta gero berriak bai sartu nituen, eh? Hiru urteetan egin aldugu berriak bai sartu nituen bertara. Bueno, bai. Eta gaur egun eta aurrera begira pizka bat, bai. Ez dakit proiekturen bat daukazu, edo beste poemario batean sartuta zaude, edo, bueno, edo prozesu berri batean zaude sartuta, edo... Bai. Bueno. Poema jarraitzen dut idazten, baina modu libre honetan jarraitzen dut egiten. Poema bat agertzen zaidenen idazten dut, eta hor daukat gordeta, ba, ikusteko horrerako zer. Baina orain nago gehiago idazten gidoi bat, pelikula bat entzako gidoi bat. Ni aktorea naiz, eh? Ah, haizu ondo! Alba, kontatu bizkagata, honen. Bueno, sorme, bakizu ez. Niri gertatzen zait da, ni unibertsitatean lan egiten dudanez, unibertsitatean idazterakoan daukagula arau oso mugatuak eta modu zehatz batean idatzi behar dugu, metodo zientifikoa.
zientifikoa bete eta bar. Eta arduan nik uste dut hortako rigidez hori nik uste dut alde batera usteko ni joaten naizela asko literaturara. Eta arduan neukan hor gogoan, ba Euskal Gatazkaren inguruko pelikula bat, ez? Ni beti izan dut, gurean ez dugula pelikula hon bat egin honen inguruan, ez? Beti eman diten bidia, ba Irlandaren inguruan, Irlandako gatazkaren inguruan egin diren pelikula desente, ba oso onak iruditu zaizkidalako, eta leku hon batetik kontatuta, ez? Baina iruditzen zait gu hemen bizitakoaren inguruko niri behintzat ez nago ikutu pelikula bat bez. Eta beti egon dira oso lerrotuta, ez? Gero joaten gara dokumentaletara. Tarduan da dokumental bat komilartean alde batekoenak edo komilartean beste aldekoena, ez? Horrez dago ez dut ikusten hor relato bat guztiaren inguruan eta ideia horretatik ba, nabil gidoi bat idazten. Horren inguruan aber zer, baina bakizu, gaia bebai da pizkat horreta. La gidoi horren barruan badago satiren bat poesia jorratzen duena, ez bai, o, ez dakite. Bai, ze berreskuratu dut, hor dago poetiza bat Teresa Aldamiz, eta Teresa Aldamiz zen Santi Bruarren emaztea. Eta Santi Bruar akatu zutenean, Teresa Aldamizek atera zuen liburu, poesia liburu bat argi ikusten zela bere min osoa, leku horretatik ateratzen zuela, gazteleraz idazten du berak. Eta ez da oso ezaguna, eta niretzako adibidez, liburu hori oso hunkigarria izan zen. Eta hor dakati ideia bat horren inguruan, pelikulan ikusten dena, eta bere poesia bebai agertzen dena. Osa, que bai, zeo zer lotzen dut hor. Gotxones, dakizu, doiokin, galderaren bat gehiago, deko zue izaroren... Ba, ez, bueno, hori gidoi hori zelan enkargo segien zeran izan, edo... Que ba. Horrendik ez daukazu landuta... Que ba, da gauza libre bat, gauza libre bat, bai, komentatu bat moduan. Osa, neukan hori piztasun hori, ikustea horren inguruan ez dela ez ebes egin, eta zaiak era horretan, bera, gero auskaloz gertatzen den. Bai, bai, bai. Euskera zidazten duzu, ala... Gidoia, ba, dukidut, arazo bat, ditut como gai desberdinak, eta batzuetan euskeraz ateratzen zait, eta bestetan gazteleraz. Orduan ez dakit horbe bai, igual sormena erabili dezakegun, eta bi hizkuntzetan idatzi, euskalo. Orduan hor da gil. Pues suerte hon, gidoiarekin. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko, Izaro. Zeuei. Literatu programara etortxa batik. Osa, energia oso polita dekozu, eta oso gustora, ni behintzat oso gustora egon naiz, eta uste dute guztiok oso gustora egon garela. Eskerrik asko, zu interesgarria, eta jarraituko dugu hori gertutik zure urrengo pausuak. A ber. Bale, mi esker. Eskerrik asko. Bueno, Jokin eta Gotxone. Bai. A ber, kontatu pixka bat, pasadan hilabetean egon zineten hori Fakin Artist liburuarekin, hemen komentatu zenuten pixka bat, baina nola joan zen hori... Bai, bueno, badakizu literaturan egin hori dugu lehenengo irakurketarako tarte bat eman, eta gero ekartu egiten gara, eta liburu horren inguruan, hoxe, ez, iritzi ekartuke bat egiten dugu, eta oso, egia esan da oso aberesgarria esaten da, ez da bakarrik irakurtzea, besteek nola irakurtzen duten, eta, bueno, da horrik usten da baita gustuen aldetik desberdintasuna, ez da? Zuri asko gozten zaizuna, beste bat izerrez, edo ezin izan dut baitu, eta bueno... Eta zelako amurroa moten duen horrek, eh? Bai, bai, bai. Oda, ez, nol zelako ez dela politena, hain? Boa, ez zin irakurri behin daulan, ez da? Baina, bueno, hori beba da, oza, polita, ez da? Eta liburu honetaz, ba, bueno, zerbait komentatuko dugu. Oroar nik esango nuke, eta uste dut hori objektiboa dela bintzat, askotariko ipuinak agertzen direla, gaiak oso desberdina dira, ez da? Berdin idazten du futbolari buruz, zein soul kantari bati buruz, protagonistak bidaia bat egiten duelarik, ara Ameriketara, haren arrastoen bila, beste baten txikitan izan dako abuso seksualari buruz, eta horrek neskato baten gan usten duen arrastoa, eta beste baten Uzbekistaneko presondegi bateko gertaira latz ikaragarri bat, hori nire handerak ezin izan dugu irakurtzen amaitu oso gogorra da, ez da? Eta horrelako gauzak, esan dute, bezi, gaiak ipuin bako izan mundu bada, ez? Nik esango nuke dena daudela idatzita oso pulso honarekin, ez da? Oso kontalari hona da, Xabier Montoi, oi, bai, Xabier Montoia, oso kontalari dara, trebea, oso ondo iradetzen duizkuntza, eta badaki egoera bakoitzari bere pulso jartzen, bere ritmoa eta bere hizkuntza doia eta dotorea jartzen, ez da? Eta, hoxe, guztuari buruz, nik esan dezaket, denengoa doazkena guztuko ditu, beste batek, baina, bintzat,
liburuak ematen du aukera hori, ez? Batean trabatzen basara, ba hurrengoa seguru gustatzen zaizula, zeren uste dute oso gai errealak, gaur egunekoak dira, azken baten gizartea mugitzen eta astoratzen duten gaia dira. Esate baterako azkenekoa okerrez banaiz, hor agertzen da apaiz bat bere pedofilia aitortzen, nolabait, abokatu bati hitz egiten, baina beste batetik inguruko guztien kritika oso latza egiten, eta ipuin hori behar bada bereziena da. Nola du izena, izorratuta, azken horreko da, izorratuta ditzen da. Gainera puntu barik idatzita dago. Bai, hori da, hori da. Puntuazio barik dana goitik bera. Bai. So. Hori da, estilo ariketa bat, esan daitek, ez da, estilo ariketa bat. Dago, 15 orrialde, parrafo baten. Ez bere barne kontakizun latz hori, baina oso ondo, baina ez eta 15 orrialde izan da, parrafo batean oso ondo irakurtzen da. Esan hori da, aitaslaren trebetasuna, ez? Zuri, okorreko lekuti joan barik, lortzea, ba, zelan irakur dezakezun hori, hori baina betzen duzunean, izerdia botatzen duzu, arnaza baten, ez, irakurtzen da, baina oso ondo azaltzen du ba, apaiz horren barne mundua, ez? Eta bueno, azken baten, aitortzen aria, bai, bera, bada, baina, bueno, irakurri behar da, ez da, jakiteko zelako ikuspegira edo eramaten duen irakurlea, ez? Eta hori beda estilo horik, eta hori da, behar bada, bueno, zelantza barik irakurrilaren zat exigentena da, ez da? Zeren horregon behar duzu oso adi eta oso, ez? Eta beste batzuk oso ari nire irakurrilaren, lehen gozatako Adonis eiztaria, bueno, oso ipuin amaiera biribilkoa da, eta intriga dauka, eta oso errez irakurtzen da, ez da? Eta gero beste batzuk, ba, gai oso bereziak, futbola esate baterako, ez da, ba, futbolari batzuen historia, zelan, arrakastatxu izango direlakoan, batzuk hori, lortzen dute zerua, eta beste batzuk horbe ditzen dira, holako, bueno, ez dugu gehiago esango, Jokin, jendeak liburua irakurri dezala, Xabier Montoiaren Fakin Artist, ez ez ondo dago, interesgarria badirudi, ni hasi nintzen irakurtzen pixka bat, eta oso interesgarria da. Denaren gure solasaldian egon ziren, a ber, iritzi guztiak nik aitortzen dute Jokinek esaten duena, Xabier Montoiak oso ondo idazten du, eta gai desberdinak tratatzen ditu, eta... Baina, bueno, batzuei hain iruditu zitzaigun, batzuetan adibidez zirela kreibleak. Bueno, eta honekin esan nahi dut, ez fantasiazkoak zirelako edo baizik eta egoera batzuk ez zirela oso... Sinesgarriak edo. Sinesgarriak. Eta, bai, inpresio hori, bai, batek baino gehiago azaldu genuen. Beste batzuk berriz oso ondo, idatzita, gaiaren aldetik, eta, bueno, idazle moduan oso ona da Xabier Montoia, baina dino, gaiaren aldetik batzuk, pues, zirela oso sinesgarriak, eta horre bai uki genuen. Baina hori bebai askotat, ez da, fantasia hori, ez? Ez da zertan sinesgarria izan behar, ez beti? Ez, baina horretara no, abitu, hori interesgarria da hori han planteatu zen. Gauza bada fantasia, baina fantasia ere kreible izan behar da. Gauza bada fantasia, eta beste gauza bada sinesgarritasuna testuan bertan. Kafka, por ejemplo, idazten duen guztia, pues, a ber, ez da, erreala, baina... Baina dauka puntu bat hor. Eta zuk sinistu egiten duzu bera kontatzen duen. Eta Xabier Montoiaren ipuin batzuetan gertatu zaigu, como, jo, nik hau ez do sinisten. Ez do sinisten ez ezin dena gertatu, eta seguramente gertatuko da askotan. Baina ez do sinisten historia honetan. Ba, ez duzu sinisten behar bada ez duzuelako idazlea, seguru, kontakizun horretan edo... Bai, nik badak izan nahi duzun. Esan nahi dute... Zuke, idazleak kontatzeko modua izan behar da pixka bat, idazleak sinisten ez badu historioan, nola baita esateko, ba, orduan ez da gertatzen sinesgarria, nahiz eta fantasia gora bera, badak ez esan adiozun, bai, eta duan batzutan ikusten da, ez dakit, idazleak handik datorren, bastakit, kontakizun sintzero bat edo zerbait, eta beste batzutan igual ez du asmatzen tonu horretan idazleak, bai, esan daiteke hori.
Bueno, eta urrengo saioa martxoak 21ean dakozue, 7etan, ezta? Aldatu duzue ordua, ez? Lehen 7etan zen eta orain da 7etan. Eta bai, eguna, ez? Osteguna, ostegunetan egiten zen duten eta orain da asteazkenetan egiten dugu beti. Aldatu dugu astea, aste santuarekin bat egiten duelako. Eta izango da asteartean ez, asteazkenean. Asteazkenean. Asteazkenean, bai. Bai, asteazkenean. Eta, bueno, oraingoan Arkaitzkano etorriko da, gainera bera etorriko da, solasaldira, eta ordu aldatu dugu berak hala eskatuta. Bera 7etan etorriko da, eta, bueno, berarekin, bueno, twist liburu hau, da, berak liburu honekin literatura, hoi Euskadi saria irabazi zuen, bigarren aldiz, por cierto, eta 2016an idatzi zuen, eta historia bada kontatzen du, pues, Lasa eta Zabalaren bahiketa, tortura eta, eta hilketa, eta horren inguruan mugitu ziren hainbat gauza, eta, bueno, claro, bera kontatzen du, dira protagonista kasu honetan dira Soto eta Severio, eta kontatzen du euren lagun bat. Lagun batek kontatzen du, eta lagun hori zelan bizi nahi duen, edo behar duen, edo sentitzen dan, bera bizi behar duela, besteek bizi ez duten bizitzak, edo, eta horregatik ere, erredun sentitu aldan, ala ez, guzti hori kontatuko digu Arkaitzkanok kasu honetan. Hori bertan egongo dela. Bai. Zola salde egongo da berarekin. Bale, ba bukatu zera, agortu zaigu denbora. Berriz ere, Izaro, eskerrik asko tortxeagatik. Zai, guai, eskerrik asko. Plazerba handia izan da guretzat. Eta Jokien eta Gotxone, ba, mila eskerbe bai. Da, torren hilabetean ikusten gara elkar, berriro. Eta hori, gogorazten zuei. Eta gogorazten dizuegu zuei, hori, urrengo saioa martxoak 21ean dela, 7etan, Plentziako kasinoan, hotel baia de Plentzian. Eta eskerrik asko egoteagatik, eta urrengo arte. Oh.